Bermeoko udalak maiatzean abiarazi zuen Nik Berme On egitasmoaren barruan garatu da bonuen kanpaina. Izan ere, ekimen honek 6 hilabeteko iraupena izan du, ekainetik abendura. Udalak kanpaina honen balorazioa egin du orain. Guztira udalak 51.200 euro inbertitu zituen, 7.000 bonutan banatuta. Guztiak saldu ostean, kanpainak 319.221,27 euroko inpaktu ekonomikoa izan du Bermeon. Bermeoko 106 establezimenduk hartu dute parte guztira. Aritza Baroa, Bermeoko alkateak esan du, oso pozik daudela emaitza hauekin. Kanpaina honen helburua, herriko merkatari, ostalari eta turismo enpresak laguntze izan dela. Herritarrek euren erosketak egiteko erraztasun gehiago izatea eta herrian kontsumoa sustatzea. Datuak ikusita, uste dute helburuak lortu direla. Oso urte zaila izan da, dio Abaroak atzean utzi dutena. Herritarrek oso gaizki pasatu dute eta datozen urterako aurreikuspen ekonomikoak ez dira onak. Honegaitik da oso garrantzitsua esan du Abaroak horrelako egitasmoak martxan jartzea eta batez ere herritarren erantzuna ona izatea. Hau da, funtzionatu behar dute eta gure ustez bonu kanpainak oso ondo funtzionatu du. Bermeoko ekonomia beraktibatzea helburu duen Nik Berme On ekimenaren barruan garatu den egitasmoetako bat izan da bonu kanpaina, guztira 7.000 bonu jarri ziren martxan, 4 euroko 6 euro gastatzeko, 10 euroko 15 euro gastatzeko eta 20 euroko 30 euro gastatzeko bonuta manatuta, dendenak saldu dira batez ere. Bermeotarrek etxe tresna elektronikoetan, modan eta dekorazioan erabili dituzte bonu hauek.